txotxongiloak helduentzako, txotxongiloak txikientzako, musikalak, ez dakit urtea bukatzeko kriston parranda maraguntarekin, de opera lokoz dela opera ikuskizuna, gero daude hiru ikuskizun Galdakaoko jendearekin, artistekin, ez? Bat dala Maniobra Heimlich, estrenatuko dela orain eta ekarriko dugula, Kantu kolore ere bai, Galdako zaharrak egongo dira hemen, eta El patio de mi casa ere bai, Jontxu Martinezekin, eta, bueno, nik uste dut denetarik egongo dela eta gusto guztikoa. Nik uste dut teatroan dela, o arte eszenikoetan dela, liburuekin bezala, jendearekin bezala, bakoitzan bere gustoa dauzkala. Bertokoa bazara, ilusioa egiten dizu hemen antzestea, eta nahi ilusioa egiten dit. Ikustean, ez dakit, jaietan ezagutu dudan pertsona bat, eta derrepente antzerki obra batean dagoela, eta nik uste dut, baldin badago ondo eta zergatik ez ekarri, ez? Repente dana bukatu intzan, eta egun batetik bestera, konpainia guztiak eta denok etxean geratu ginen. Eta gero pasatu ziren hainbat hilabete, eta ez genekin noiz abalduko gendun, ez genekin ze baldintzetan, ez da? Ze edukiera egon behar ziren eta ezer. Gero, konpainiak oso pazientzia handikoak izan dira, baina, klaro, ibili gara hainbat teatro, hainbat antzoki eta hainbat tokietatik datak eskatzen. Beraz, izan da un poco puslea jarri. Ikusiko duzuenez, aurten egongo die gauza batzuk igandetan, besteak larun batetan, besteak... Porque saiatuko gara hemen Galdakaon alde batetik, bertan bera geratu ziren ikuskizunak atzeratzen, ze bestelak aukera hori galtzen zuten eta gero bestaldetik ere bai proposamen berriak ekartzen. Ze, karo, gauzak atzeratzea suposatzen zuen konpainia berriak ez etortzea, eta guk ez genuen nahi hori, guk nahi genuen pixka bat kulturarekiko konpromesua adierazi eta benetan egin, ez, gauzatu. Konpainien aldetik errestasun guztiak egon dira, errespetatzen danok arau berriak, ze zaila da jentzako ere bai, eta bai, oso harrera ona izan dugu. De hecho, por ejemplo, Lola Herrera etorri izanean izan zela konfinamendutik bigarren boloa egiten zuena. Eta esan zuen eskerrik asko, ze apostu egiten duzu eta Lola Herrerarekin eta Perritxo eta Porrotxekin da beteta zegoela. Orduan eginda esfortzu ere bai deitzeko pertsona bakoitzari esateko aizu atzeratuko da, nahi duzu berriro etorri aldatuko dizugu sarrera eta nik uste jendia oso pozik dagoela horrekin. Eta gero, bazartu dira orain edukiera da 160koa, eta jendia oso pozik eta oso ondo sartu da, eta jakinda zerin behartzen, jakinda ezin duzula zerrikutu, garbitu behar dituzula eskuak, distantziak mantendu behar direla, musukoa jantzita eraman. Orain azten garaia ikuskizunak ikusten, gero gaude zarean, dala antzokien Euskadiko zarea, eta bilerak izaten ditugu, eta joaten dira ideiak hartzen, eta gero idei guztiekin egin behar da puzle bat, egon behar da, netzako jende guztiarentzako aukera bat, ez? Edozein etorri daiteke ona eta aurkitu zerbait gustatzen zaiona, o gustatuko zaiona, ze batzuk nahiago dugu drama, besteak ez dakit musika, o dena dalakoa. Zatoztez, dago denetarik oso ondo pasako duzue, arte eszenikoak dia hemen orain gertatzen dien gauzak ez dira errepikatzen, eta kultura segurua da. Betetzen dira neurri guztiak eta hori esan dezakegu, kultura benetan segurua dela.